amatrize baten eina, ere aldugu definitu, amatrizean har genezaken eta 0 ez den determinante duna azpimatrizerik handienaren ordena. Azalduko. Amatrizearen ordena, kasu honetan, kalkulatzen dugu, gogoratzen bauzue klasean egindakoa, barruan hartuta, bi ordeneko determinante bat, hasieran, 0 ez den bi ordeneko determinante bat, eta gero, hori barruan hartzen duten hiru ordeneko determinante guztien 0 ez den bat topa arte aztertu. Kasu honetan, bi ordenekoa, bat, bi, lau, bost, da, bost, ken sortzi, hau minus iru, desberen 0 denez, aldugu ziurtatu, haren eina, dala gutxienez bi. Iru aldan izan, eta gutxienez bi. Orduan, jakiteko irudan edo ez dan, aztertu behar ditugu, 0 ez den determinante hau, barruan daukaten hiru ordeneko determinante guztiak. Topa arte desberdin 0 den bat. Danak 0 badira, haren eina bi. Bat topaten badugu, desberdin 0 dana, horrek izan nahi dau, haren eina gitxienez hiru izango dala. Handiagorik zindenez izan, hiru lerro ditulako bakarrik, orduan eina izango zen hiru. Kasu honetan, geratzen dira. Hauzea edo hau bizak honeaz. Bale? Bat, bi, minus bi, lau, bost, minus bat, bost, bat, 0, eta aztertuko dugu determinantoen balioa. Bale? Sarruz aplikatzen, 0, minus amar, minus amar sortzi, ken, minus berrogeta amar, minus bat, argi dago desberdin 0 dala. Bai? Geratzen da, minus ama sortzi gehi berrogeta maika, horun geratzen da, hogeta mairu geratzen da. Desberdin 0 denez, horun, haren eina, kasu honetan, bakigu irudan. Vale? B kasuan, hartuko dugu berriro. Bi ordeneko bat desberdin 0 dana. Hau zertzen badugu, minus bat, minus iru, 0, bakigu dala 0 ken minus 6, lau 6, desberdin 0 denez, aldugu ziurtatu, haren eina gitxienez dala bi. Orain, hartzen dugu, hiru ordenekoak bera barruan daukenak. Kasunetan, bakarra denez, hauze, sarruz erabiliz, geratzen da, 15 gehi hogeta lau, ken, 3 gehi hogeta amasei. Horren, hogeta emeretzi, ken hogeta emeretzi, 0 geratzen. Orduan, hemen dago guz, 3 ordeneko guztiak, bakarra denez, bakar bat aztertu, baina danak urten dira 0. Eta biko bat, desberdin 0 gana baukagu. Horrek esan nahi dau, beren eina, dala bi. Hemen ere bera, Orain, zeren kasuan, berriro, bi ordeneko bat hartzen dugu, bi ordeneko horrek, imoten dau, minus 15, desberdin 0 denez, esan dugu, zeren eina gutxienez bi izango dala, hartzen dugu hiruko bat, hiruko hori, lehenengo hiru zutabekin eginda, eta kalkulatzen duzunean, imoten dago, 74. Desberdin 0 denez, orduan, haren eina, zeren eina parkatu, 3 izango. Guazen dera. Deren kasuan, berriro, hartzen dugu bi ordeneko bat. Batzuk izango zu, zehatxik, beti izan bida eskerreko eta goiko aldeko eskina horretan agertzen dena? Ez, edo nungo alda izan. Baina errezena normalean da eskerretik eta goiko aldian dagoena, zelan idazten dugun eskerretik eta goiti bera, hobeto. Baina, hori zuek aukeratu. Hori bai, hori desberdin 0 danean,
hiru ordenekoak aztertzerakoan beti izan behar dira bera determinante hori barruan daukaten hiru ordenekoak. Vale? Kasu honetan, lehenengo determinanteak emoten dau 0, beraz, ezin dugu ziurtatu hiru dala, ez dugulako topa hiru ordeneko desberdin 0 dana, baina ezin dugu esan ere ez dala izango, ze geratzen da beste hiru ordeneko determinante bat. Ze hartu dugu, hau, orain falta da, zutabe honeaz, eta bi hauekin geratzen dana. Vale? Aztertzen dugu hori, eta ikusiko du zeran geratzen da. Hiru ordeneko honek ere emoten dau 0. Orduan, daukagu, bi ordeneko bat desberdin 0 dana. Eta bera barruan daukaten hiru ordeneko guztiak 0 dira. Horrek esan nahi dau, deren eina izango dela bi. Vale? Hurrengora. Eren kasuan, nahiko simple ba. Topa behar dugu bi ordeneko bat desberdin 0 dana, eta kasuetan bat minus iru bi iru, behatzi moten duenez, eren eina bi. F-ren kasuan, berriro, hartzen dugu biko bat. Kasuetan eskinakoa, bale? Minus lau. F-ren eina gutxienez bi. Orain hartzen dugu irukoa. Bai? Iruko horretan, emoten dau 0, beraz, F-ren eina izango da bi. Eta amaitzeko G matrizaren eina, fijatzen basarie G eta F bardina dira, eta bakarrik da, gehituta beste zutabe bat. Beraz, F-en egindun guztia baliogarri izango da. Orduan, ja baukagu bi ordeneko bat ezberdin 0 dana, beraz, geren eina ere gutxienez bi, eta orain bakarrik faltatzen zaigu, hemen agertzen da determinantea. Determinante honek emoten dau, minus hogeita bederatzi, ken, hemen minus amaika bezei, oda, minus bost, beraz, gehi bost. Minus hogeita lau, desberdin 0 denez, geren eina, izango da